Amerikan eta guamaragaren agoaz. Orduan, 3 partido behatzea. Bat irabazita nahiko da sortu atletikoa koro baten ez dutzeko. Zuena esan sortu atletikoa koro baten dutzea? Yes! Bakun batu? Vale. Bueno, baina etxeak biak partidua irabaziak izateko. Bakoitza beraien etxeetan.
Gracias.
entrenatzaile bat naiz. Ikusi dut txakon, erantzua jartzen zegoela pastilla batzuk hartzeko patologia. Arrestatzea, mesedez. Vale, ya está. Honek ere gustatza du. Mira. ¿Qué usted ha tenido? Bai. Inés egiten eta argazkita igual, Jeseo. Termo. Venga.